Kaixo, zer modu zaudete ja etxean egun pila bat dara bagu, Zer zakazute aspertu zeate ja askotan? Bai, ala, imaginazioaren leihoak ireki dituzue eta bertan murgildu zerate. Bueno, gaurko ipuinak agian lagunduko dizue leiho horiek ireki eta areta gehiago sartzen. Bale? Entzun adi. Bazen behin, Osadar izeneko neskatila bat. Bera, alaba bakarra zen. Alaba bakarra, iloba bakarra, ez zona nahi arrebarik, ez lengusurik, beraz, ama, aita, amonak, izeba eta osaba guztiak berari begira zeuden. Bere etxeak jolas parke bat zirudien, eskatzen zuen dena lortzen zuen. Denetik zeukan. Baina badakizute zer, horrek ez zion balio. Ez zion aspergurari kentzen. Ke ba. Horrela behin. Egualdi hona zagoala eta kanpora begiratu eta kalera irtetzea erabaki zeban. Kalera irten, nora ezean, kale batetik bestera, harriko eskor bat topatu, ostiko bat eman eta... Hori ez da harriko eskor bat, klarion puskara da. Ara, azkenean bat dut zeregina, marrazki bat egingo dut. Baina, margotzen hasi zenean? Ze arraio, ez du margotzen. Baina, Osadarrek, klariona, botatzea zegoenean, non ikusten du, han urrutian? Tim, bai, bere gelakidea zen Tim. Lurrean, pustarriekin jolasean. Koloretako pustarriak zituen, eta pustarritxo horiek lurreko zuloetatik saltoak egiten zituzten. Jo, horrek bai divertigarria ematen zuela. Berak ere probatuko luke. Eta orduan pentsatzen hasi zen, nola lortu dezaket ni pustarri horiek? Badakit. Eta Timerengana gerturatu eta esan zion. Begira, Tim, zer dudan? Klarion magiko bat da. Honekin egiten dituzun marrazkiak bizidun bihurtzen da. Trukatuko ditugu klariona eta pustarriak? Beno, Timen aurpegiak dena esaten zuen. Begiak ia bere zuloetatik irten behar zitzaizkion. Eren zue, handi bat marraztuko dut. Timen betiko ametsa zen ura, eren zuge bat izatea. Noski, bere gurasoak ez zioten usten eren zuge bat izaten. Bitartean, Osadar, bere pustarretxoak hartu eta lurrean zebilen, bata bestearekin ti eta ta eta to, ea baten bat zulotxoan asmatzen zuen. Eta bat bota eta hor joaten zen, baina zulotxotik gertu pasa eta bestaldera joaten zen. Eta berriro saiatu eta gerturatzen ziren zurola, baina bestaldera joaten ziren. Amorrazioz azkenean desesperatuta pustarriak hartu eta bidean aurrera jarraitu zuen. Horrela, batean, Sara ikusi zuen. Sara, bere lagunik super onena. Eta gainera, badakizute zertzaukan Sarak. Piruleta bat. Zelako tentagarria piruleta hura. Berak ere nahi zuen piruleta hori euki. Nola lortu zezakeen? Eta horrela, Sararen gana gerturatzen zagoela, ideia bat izan zuen. Kaixo, saioa, gauza oso berezi bat dut zuri erakusteko. Ikusi nahi duzu? Begira. Ozeano bareko perla dizdiratxoak dira. Nahi dituzu? Zure goxokiaren truke emango dizkizut. Saioa,
Oso pozik geratu zen, bere perla zoragarria haiekin jolasean. Sirena baten bihurtu zen, eta itsaso ondoan geratu zen. Handek pixka batera. Osadar, handik aldendu zenean, piruleta, ahora sartu eta... Gerezi zaporea du, ez da marrubizkoa. Baina, han zelaian bestaldean, Robi ikusi zuen, jojoarekin jolasean. Ara, jojoa hori bai itzela. Robi, gustatzen zaizu goxoki hau. Badakizu gauzatxo bat? Ahora sartu eta txupatu eskero. Ez dezu gehiago eskolara joan beharrik izango. Gero eta gehiago txupatu, jakintsuago egingo zarelako. Nahi duzu jojoaren truke? Jakintxu egiten naizenean, koete bat muntatu eta espazora joango naiz. Osadar, saltoka eta brinkoka aldendu zen, bere jojoarekin. Hartu zuen lokarria, bi behatzetan lotu zuen, eskuarekin heldu, eta jaurti zuen beheruntz. Aizue, baina jojoa etzan gora etortzen. Berriro ere bai lotu, atzamarrekin ondo heldu, eta bera jaurti zebanean, Belas, jojo hori apurtuta zegoen, lazirudien. Berriro ere zapustuta. Azarre joan zen Osadar bidean aurrera. Baina, bere betosko hori, derrepentian desagertu zen. Entzuten duzue? Haze nolako soinu zoragarria entzuten zen. Nondik ote zetorren? Eta soinuari jarraika joan zen. Matilde da barren! Han zegoen Matilde, tontor batean txirula jotzen. Ala! Zelako soinu polita! Irraxa izango ote zen txirulari horrelako doinu polita ateratzea. Jo! Berak ere probatu behar zuen. Matilde, begira jojo hau. Oso berezia da. Gero gora egiten duen bakoitzean, gurari bat eska dezakezu. Nahi badezu, zure txirularen truke emango dizut. Arrez. Matilde, familia oso humil batetikan zetorren. Dirua, ez zuten beharrezkoa etzen ezertarako. Berak beti nahi izan zuen txirrindu bat izan, bere beste lagun guztiak bezala. Bueno, txirrindu bat, eta untxitxo bat ere. Ai, leuna, eta berak zaindua ahal izateko. Bitartean Osadar, txirula hartu, eta joan egintzen bidean aurrera. Futz eta futz egin zion txirulari. Baina, soinua, aura etzen doinua, aura zarata zen. Egin zion futz fuerte. Egin zion futz suabe. Baina ez da ere. Zulotxoak tapatu gabe, bat tapatuta, futz fuerte, futz suabe. Kombinazio guztiak, baina... txirula aura desafinatuta zegoen. Txirula zaharra aura. Eta hori zer egin behartzeban? Aiba, han aurrean, berriz ere, Tim zebilen. Klarion gorriarekin lurrean laukitxoak marrastu eta toka jolasea. Nire gustura ibiriko nintzateke horretan. Kaixo, Tim! Eta dragoia notezu? Zuaitz bateri lotuta utzi dit. Bueno, begira zer dudan.
txirula honeri putz egiten badiozu, lurralde osoko xaguak atzetik joango zaizkizu. Horrela, zure dragoiari jaten eman ahal izango diozu. Nahi duzu toke jolasaren ordez? Bai horixe! Tim kalean behera joan zen, txirula jotzen. Osadar bitartean, harritxo bat aurkitu zuen, eta laukitxoen parean ipini zanean harritxoa botatzeko asmoarekin, papatean, klik, euritamta bat kopetaren erdi-erdian erori zitzaion. Eta segidan beste bat, eta zaparrada bat hasi zen derrepentian. Orduan Osadar korrika baten aterpera joan zen. Momentu bat izan zen. Txaparroi bizkorroietako bat. Gero segituan eguzkia atera zen berriz ere zeruan. Eta Osadarrek toka jolastera joan zen. Bueno, baina euriare danak laukitxo guztiak borratu egin zituen. Osadar burumakur zegoen. Tim laizterka gerturatu zitzaionean. Osadar, lehen astu zait zuri klarion gorria ematea. Etori. Eta laguntzen baizute eta elkarrekin jolasten badugu? Primeran! Jolasean hasi bezain laizter, Sara agertu zen. Itsasotik irten berri zen bere perlatxoekin. Handik gutxira, Robi ere agertu zen, ilargitik jaitsi berri zegoela. Eta nola ez? Txirrinduan zebilen alde batetik bestera Sara, eta Aura ere gehitu zitzaien jolasten. Arratsalde guztia ibili ziren danak alkarrekin. Zoragarria izan zen. Osadarrek pasatu zuen arratsalderik zoragarriena. Handik aurrera, altzuten guztietan gelditzen ziren elkarrekin jolasteko. Eta ez hori bakarrik. Osadarrek etxean zituen jostailu guztia edanak, bere lagunekin elkar banatu zituzten eta oparitu zituen. Zeren eta azken finean, zertarako balio dute jostailu edanak, inorreken partekatu eta gozatu ezin baldin badaitez. Alabazan edo ez bazan, Zar dadila, kalabazan. eta atera dadila, Zuen imaginazioan. Agur, laizter arte.